Isaias profetaren liburutik. Hau dio zuen jainkoak. Kontsola ezazue, kontsolatu nire herria. Mintza bihotzera Jerusaleni. Otsegio zue burutu duela bere morrontza, ordaindu bere erruen zorra. Gogor ordainarazi baitizkio jaunak bere pekatuak. Hots bat oiuka, prestatu basamortuan bidea jaunari, berdindu eremenguan galtza da gure jainkoari. Bete daitezela sakanak, beheratu mendi muinoak, bihur bitez zelai eta lautada paraje latz eta malkarrak. Orduan, jaunak, bere ospea agertuko du eta gizaki guztiek batera ikusiko dute. Jaunak berak esan du. Jaunak esan. Esperantza ez da geure aleginarekin egin dezakegun zerbait. Jainkoak bere graziaren bidez ematen digun oparia da. Isaiasek gogorarazten digu. Jaunaren zain daudenek indarrak berrituko dituzte, egoak altxatuko dituzte arranoak bezala. Jainkozko doain honek aukera ematen digu gure giza mugetatik haratago begiratzeko, eta jainkoak gu bakoitzarentzat asmo perfektua duela uste izateko. Itxaropenak goratu egiten gaitu. Irauteko indarra ematen digu. Eta jainkoak inoiz uzten ez gaituen ziurtasunean atseden hartzeko aukera ematen digu. Baita unerik ilunenetan ere. Evangelioan Jesusek esaten du, beregan sinisten duen orok ez du huts egingo. Itxaropena eta fedea oso lotuta daude. Jainkoarengan sinistea bere maitasunari bihotza irekitzea da. Erronkei aurre egiten diegunean, itxaropen horrek gogorarazten digu ez gaudela geure gaitasunenen mende bakarrik. Baizik eta leiala den eta beti bere promesak betetzen dituen jainko baten eskutan. Itxaropenak doain gisa, barrutik eraldatzen gaitu, konfiantzaz eta bakez beteta.